Atxaldeon, 6ak uantxe eta 2026ko lehenengo osoko bilkurai hasiera emango jo. Bai, lehenengo puntua ohikoa dan bezala aktak onartzea dau, kasu honetan 3 osoko bilkuratako aktak dauzkau, azaroan egin genuen ohiko deialdikoa eta gero abenduan 2 egin genitun, biak ez ohiko deialdian, abenduaren 2koa eta abenduaren 16koa. Zait, aktekin zerbait aipatzeko edo badagon, ez? Onartutzat emango ditugu orduan. Bigarrena ere hilabetero ekartzen dugun puntua da, dekretuen berri ematea, azken plenotik ona eman ditugun dekretuak, 2025, 2996 zenbakitik, 2026, 115 dekretu zenbakira, zerrenda pasa zaizue, zai dekreturen baten inguruan, galderarik, zalantzarik edo komentatzeko zerbait baute da hon. Ez, berri ematea denez, aurrea, eta hirugarren puntua bada berri emate bat, eta aurrez aipatutako dekretuekin badu zerikusia, hau da, kontu hartzaileak egindako txostenan, urteko azken hilekoari egin dion ohiko txostena bada, eta informazio bat, eta hemen informazioa ematen da antolakuntza batzordean ere aipatu genuen, 2 dekretuen inguruan, nolabait ere aurrekontuan eta partidetan egindako mugimendu batzu, bai. Batetik, kreditu gaikuntza bat egintzan, San Justerrin egiten ari gan, lurra egokitzeko egiten ari gan obra hortarako, eta gero beste dekretu bat ere egintzan, 2006 zenbakidun dekretua, kreditu transferentzi bat, 268.000 eurokoa, kreditu globaletik, partidak agortu zian kreditu desberdinet, partidak agortuta zegoen partiretara egin zian transferentzia desberdinak. Partida desberdinetara esan bezala, orokorrean 268.000 euroko transferentzia horiek egin zian. Bai, kuestio teknikoak dia gehiago, baina, legeak esaten dunez, berri ematen dugu hemen, antolakuntza batzordean kontu hartzaileak berak zuzenean azalduzun, ez dakit hemen osoko bilkuran galderarik edo komentariorik badon hauen inguruan, ez, berri ematea da aurre egingo dugu. Laugarren puntua, Hernaniko parke, lorategi eta berdegunen mantentze jasangarrirako kontserbazio eta hobekuntza zerbitzuaren kontratua esleitza izango litzateke, eta urkok azalduko dugu. Bai, kaixo, arratsaldeon. Bai, esan bezala, hoxe, ateatako kontratu proposamena, erresobratutako kontratu bat zela, enpresa bakarra aurkeztu zela kontratazio proposamen honetara, eta hauxe bakarrik izan dela izendatua, 92,5 puntu ateata gureak berdea SLU-ri esleitu zaioan kontratua. Esan barra dago kontratu potolo xamarra dela, mantenuak ekarrikola 914.299 kakotxo gehi eurotako balioa, 3 zatitan banatua dagona, alde batetik parkea, lorategiak, berdeguneak eta bide zuhaitzen mantentze jasangarria eta kontserbazioa urteko prezioa 899.793 kakotxo gehi eurotan dana, beste zati bat material suntxik horren eta lan berezien urteko prezioa 33.880 euro, eta beste zati bat parkeen, lorategien, berdegunen eta bide zuhaiztien espazioak hobetzeko eta egokitzeko lanen urteko prezioa 40.656 eurotakoa. Esan barra dago, kontratua 2 urtetarako dala, baina 3 urte gehiago luzatu daitekena, urte bat, gehi bat. Eta hoxe. Eskerrik asko, Urko, ez zaitu honen inguruan zerbait aipatzeko, zerbait badaon, zuzenean buzketara pasako gaur dun. Hernaniko parke, lorategi eta berdegune mantentze jasangarrirako kontserbazioko eta abakuntza zerbitzuaren kontratua gureak berdeak SLU-ri esleitzaren aldeko botuak. Hau batez, onartzen da. 5. puntura pasako gea, kasu hontan, Oiartzungo udala Garbitanian sartu alizateko Hernaniko udalak lehentasunez erosteko aukerari uko egitea eta estatutuen aldaketa egitea litzateke gaia eta Ainarak azalduko dugu. Kaixo, arratsaldeon. Oiartzungo udalak Garbitania Zerosabor Sozietate Publikoan bazkide moduen sartzeko eskaera indosku, euren poligonotako hondakin bilketa egiteko. Horretarako, gaur egun bazkide garen udalak, kasu honetan Hernaniko udala, Usurbilko udala eta Astigarragako udala, eskare hori onartu behar dugu.
Orduan, hona erabakitzera ekarri duguna da, berez, Oiartzungo udalaren eskaera onartzea, bazkide berri gisa izeteko. Gero, sarreraren baldintza ekonomikoak zehazten die, bai zenbateko ekarpen ekonomikoa itzen daben, eta zenbat partizipazio berri sortzen diren. Hernaniko udalak, gero, lehentasunez dekon erosteko duen eskubide horri uko egitea. Gero, sozietatearen horrek eskatzen da sozietatearen estatutuak aldatzea, txertatzeko bai Oiartzun bazkide gisa eta bai kapital sozial berri hau. Eta gero honen ondorioz, aldatzen dabe bai bakoitzaren partaidetza portzentaiak, hau da, zenbat partizipazio kopuru dekon herri bakoitzak. Berez, udalak mantentzen dauz bere partizipazioak, hori ez da aldatzen, eta partizipazio nominalak be bai. Aldatzen dena da portzentaia bakarrik. Orduan, hoxe da ekartzen duguna, eta berez gure asmoa da Oiartzunari baiezko ematea. Eskerrik asko Ainara, ez da honen inguruan, aipamenik badaon. EAJ udal taldetik, Mikel? Bai, arratsaldeon, gure taldeko botoa kontrakoa izango da, batzordean bezala. Baina aurretik, adierazi behar dugu erabaki hau hartzerakoan, ez dugula izan eskuartean udaleko kontu hartzailearen txosten ekonomikorik, non aztertu daiteken adibidez, Hernaniko udalarentzat zer kostu gehiagarri ekarri aldezaken erabaki honek. Beharrezkoa ikusten dugu txosten ekonomiko hau egitea. Naiz eta posible den gaurko erabakia hartzeko ez den agian formalki edo legalki behar. Baina beharrezkoa ikusten dugu txosten ekonomiko bat kontu hartzaileen aldetik. Orduan hori eskatzen dugu, txosten ekonomiko hau egitea, udaleko kontu hartzailearen eskutik, eta hau egin bitartean gai hau mai gainean uztea. Bestela ere guk registroz ere sartuko dugu eskaera hau, baina hori da guk eskatzen duguna puntu honetan. Bale, harritzen hauna da, batzordean gaia eraman genunean, kontu hartzailea bertan egontzan eta olako inolako eskaerarik egin izana. Honen atzean, erabaki hau atzeratzaren helburua ikusten dut daola EAJaren atzetik, sozietate publiko batian beste udal bat sartzeak sozietate horri nolabait ere balidezia eta indar gehiago ematen diolako, zenbat eta bazkide gehioki, txosten ekonomikoa eskatzeko arazorik ez dago eta adieraziko diogu kontu hartzaileari egin dezan, baina ez dugu erabakia atzeratuko. Ze uste dugu helburua aitzakitzat erabiltzen dela txosten ekonomikoarena, benetan kezka hori balin bazan batzordean bertan eskatuko litzatekelako. Eta batzordetik honea egunak pasadialako eta inungo momentuan kezka hori azaldu ez dezuelako. Gehiago ikusten dut, nahi dezuela plenoan Garbitanearen inguruko beste behin ere olakokeen adierazi kezka edo gongo balitz edo txostenen faltara, eta batzordean adierazi nizuen, Oiartzungo EAJak onartu du Garbitanean sartzea. Eta aldiz, Hernaniko EAJak beti erabaki honen kontratuko du, ez da txosten ekonomiko hori egon. Ze berriz, Oiartzungo EAJak alde bozkatu du, Oiartzungo EAJak adostu du bertako gobernuarekin, ez? Eta zuek honen kezka, txostenaren kezka etzen duten adierazi, beraz, kezka ez dut uste txostenaren adanain. Orduan, txostena bai eskatuko diagu kontu hartzaileari egiteko, eta ez atzeratzen arrazoia da, uste delako estrategia bat dela, eta bestetik, Oiartzungo udala, erabaki hauen zai badagolako, bazkidegean herrien pleno erabakien zai badagolako, beraien poligono bilketa, Garbitanearen bitartez eginten hasi ahal izateko. Zergatik da garrantzitsua, eta hau beti esaten dugu, Garbitania dalako enpresa bakarra, poligono bilketa, hainbesteneko gaikako sailkapena egiten duna. Ez dago beste enpresarik. Eta horregatik da importantea, lehenbailen ere, Oiartzun hontara batzea. Hortaz, mailan gainean uzteko eskarari ezezkoa, txosten ekonomikoaren eskaera, kontu hartzaileari luzatuko diogu eta adieraziko diogu hori aipatzea. Kontu hartzailetzatik inongo momentutan ez zaigu eragozpinik jarri honek udala, Hernaniko udalaren aurre kontuak eta kontuak arriskuan jarditzakenik, ulertzen dut ez dela beharrezkotzat jo txostenik ere behartzenik, egingo da, baino
baino erabakiarekin aurra joango ga. Bai, Mikel. Orduan eskaera, onartzen da eskaera txostena egiteko. Eta Oiartzungo EAJ gudak egunez ez du alde bozkatu, inone. Ez da bozkari gudak egun nidakidanez, ez da bozkarik egon honen aldekoa. Bueno, komunikazioak ikusi... Informazio ezberdin daukagu, edo... Bale, posible da plenotik pasa ez izana, oraindik, ez da ze prozesutan pasa behar duten, gurekin bat, guk lehenago eta gero beraiek, baino gobernuarekin egindako akordioan puntu bat hau zen, eta hori publikoki EAJak adierazi du, Oiartzungo EAJak adierazi du. Bai. Honekin, bozkatza pasako ga ordun, bai, Oiartzungo udala Garbitanian sartu ahal izateko erraniko udalak lehentasunez erosteko aukerari uko egitea eta estatutuen aldaketa egitearen aldeko botuak, EH Bildu udaltaldearenak, kontrako botuak, EAJ udaltaldearenak eta abstentzioak Euskal Sozialistak eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak. Honekin onartutzat ematen da. Eta beste gairik ez daukagunez, zuzenean galde eskaeretara pasako gea, hau da gaurko azkeneko puntua, ez ditu udaltalde politikoetatik badagon galde eskaerarik, ez, herritarren partetik bai, mikrofonotik mesedez, izena bizenak eta norbaiten ordezkaritzan etorri ezkeo, zenen ordezkaritzan aktan jaso alizateko. Bai, arratsaldean, Xabier Etxeberria naiz herritarra, eta terrazen ordenantzaren gainean galdera egin nahi nuke. 10 hilabete badira, onartu zela ordenantza hori, eta 28. artikuluan aipatzen du ikuskapenak egingo direla, edo egiten direla, edo egin behar direla, eta ea egiten diren galdera. Zakit, bai edo ez erantzungo diazu ez, hor artikulu ezberdinetan markatzen da, adibidez 19. Mai guztietan hautsontziak egotea bermatuko dela, gehienetan danetan ez esateagatik ez da bermatzen, garbiketa egin behar litzatekela egunero, gauean, eta nik ikusten dedanagatik, gehienek, batzuk ez dute egiten, beste batzuk langilearen arabera, garbiketa kale erdira egiten dute, langilearen arabera biltzen dute, mai kopuru batzuk markatuta daude atarietan jarritako paneletan, bada bakarren bat, mai gehiago dituena, traba egiten duna, edo traba egiten diena bizilagunei eta bar, eta pixka bat, ea, ikuskapen hori egiten den edo ez. Eskerrik asko, Xabier. Ainarak erantzungo dizu. Kaixo, Xabier, eskerrik asko. Bai egiten dira, baina egize da, ez da lehenengo aldiz zure moduko zalantza ero, keska agertzen dela, oso biretan bai jaso dugu, refortzatuko dugu ikuskapena, eta bai, hautzentziena garbiketana hori jasotzen da bai ordenantzan, orduan. Bai jasoketa orduak, ordutegiak, mai kopuruak, panelak nun agertzen dien garbiketak, eskatuko dugu hobeto refortzatzea, bai? Jasota gelditzen da, eskerrik asko. Ados, honekin beste galderarik edo eskararik ez badago, bukatutzat emango dugu, gaurko plenoa. Eskerrik asko deni.